Askotan sortzen genituela gauza oso puntualak, eta ez ginela sakonera joaten, ez? Eta bueno, ba, pixkat horren bila aurkeztu genuen proiektua. Eta bueno, pentsatu genuen, ondo etorriko litzaigukela, babes ekonomiko hori gure ideia gauzatu alizateko. Hori gidaritza bat izaten ari dugu proiektuan, Itziarrek alderen eskutik, eta bi formakuntzatarako aukera izan dugu baitare. Eta bai, balio izan digu, bueno, pues, aberasteko baitare, ez.